Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiateako gela zelaira, 100% eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bulta, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Bulta! Hori! Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Pandemiaren ondorioz, mugikortasuna murriztuko da. Koronavirusak kirol jarduera guztiak bertan behera utzi ditu.
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bulta, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Ondo! Lehen aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gosari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Pandemiaren ondorioz, mugikortasuna murriztuko da. Koronavirusak kirol jarduera guztiak bertan behera utzi ditu.